Aste honetako aldizkariko protagonista nagusia Arantxa Iturbe izango da. Aitzaki moduan hartu dugu justu koadernoa zuri berak egindako antzezlana, berak idatzitako antzezlana Tolosako Leidor aretoan ikusi ahal izango dela, ostiralean. Eta hain justu martxoan antzezlan hori orain liburu bihurtu du, narrazio, kontakizun bihurtu du eta martxoan kaleratuko da. Eta aprobetxatu dugu elkarrizketa horretan bere kazetaritza eta bere idazle ibilbideaz hitz egiteko. Bestetik, beste reportaje, aldizkariko beste reportaje nagusia, Galtzandi Euskara taldeak egindako behaketa baten inguruan da. Neguko merkealditan 3 urtez jarraian, 2015, 2016 eta 2017, behaketa bat egin du dendetako, Tolosako hainbat dendetako paisaia linguistikoaren datua jasoz, hau da, euskeraz dauden, gazteleraz, elebitan, nola dauden kartelak jarrita, eta horren inguruan artikuloa egin dugu, emaitza atera dian, eta bestetik aprobetxatu dugu baita ere, udalari Tolosako udaleko euskara batzordeari aurkeztu diote txosten hori, lan hori, eta orduan aprobetxatu dugu baita ere, Tolosako udalaren iritzia jasotzeko. Eta bestalde ere, dendari bati ere elkarrizketa egin diogu, justu kartel horien inguruan, kartel horiek euskeraz jartzen inguruan ze iritzi duen, eta beak justu kasu honetan zergatik jartzen dituen euskeraz kartel horiek. Eta horretaz gain, aldizkarian ere ohiko atalak izango dira noski.